ikastolen mugimenduan ikuste frango ongi kokatua dela memento hontan. Euskal Herriko 7 lurraldetan kantitatiboki gutxiestekoa ez den leku bat betetzen du, ez dakit uste dut gazten eta haurren 6tik bat edo ikastolan dela, beraz hori ez da gutxiestekoa, eta nik uste ere area handiagoa dela kualitatiboki betetzen dugun lekua, euskarazko irakaskuntzan, gu gara erreferenteak 7 lurraldetan. Guk dugu Euskal Herrian bere osotasunean ofizialtasuna bere zentzu osoan lantzen eta bultzatzen, eta nik uste hori biziki importantea dela. Beraz, 6 familiatik batek gutxi gora bera hautatzen du ikastolen eredua, eta uste dugu ere euskaratik aparte, hezkuntza sistema gutxik proposatzen dutela gurasoek parte hartzea. Eta horrek gure ustez indar handia du, ikastolak herriak sortu zituen, eta konpromiso hori behar dugu egunero eta urtero berritu, eta 7. batzarra ere hortako aukera da, mugai gabe. Usteut egunerokoan ikastolak eta pixkat larrialdian sartzen gaela gure betiko gaiekin, eta ez dugula beti paradarik ikusteko nora joan nahi dugun eta gure ibilbidea zuzentzeko. Eta 7. batzar hau izan liteke parada, gure ikastolek pixkat burua altxatzeko eta pentsa dezaten zen nahi luketen aldatu edo hobetu, eta nik uste ohartzeko ere ikastolak ez direla bakarrik, beste ikastola guziak hor dituztela, beste lurralde guzietan, eta horrek lagun dezakela bidea pentsatzen.